astelena, heldu da txorienera, astiar daukagu. Eta bueno, bi errezta oso goxokin gatoz. Barikuan zuk ekarri zinun berdela, sasoikua. Eta nik beste sasoiko produktu bat bai ekarri dut. Apirilan hasi zena, ontxe maiatzean badauena bai. Sainzuri freskoa. Eta nik uste dut, orburuekin batera, alkatxofekin batera, nire barazki gustokuena dana. Pila gustatzen jat, eta esaten da ez, apirilean niretzako. Apirilekoan niretzako. Maiatzean jabearentzako. Eta ekainean, bueno, inorrenako, edo nik astoandako bai entzun dut. Astoak, sainzuri jaten juste? Bai, behitu. Aba, ez dakit, behitu. Behitu, ez dakit dena, saldie itzen genuen, guaztean, patata kalte egiten diela. Astoi ez dakit zerbait patata zemon osukutez, Patata ez dakit, eta sainzuria ba ez badan jango jo. Astoari ez da maietz, ekaineko ere, astoari nizkion emango nik. Txorineko txiste internoak direla eta. Kontauko dizuegu errezeta. Lehenengo ingoitzugu sainzurixak garbitxu, zuritxu eta gatz eta sukriakin egosi 12 minutuan lapiko askarrian. Gero, kinoa erregosiko dugu eta labera sartuko dugu 20 minutu ostien. Tomate zukua kasolatxo baten berotuko agar-agarra disolbatzeko eta apur bat osten danean biberoi baten sartuko dugu. Aurretik oskailuan gordetako oliba olixuan tanta batzuk botako kabiar antzerako aldortzeko eta gero ingo ditugu arrautzak egosi eta olixuakin, limoiakin birrindu pasta batein arte, gero albaka gehitxu gatzapur bat eta berriz birrindu. Eta gero izango da, zerbitzatu, kinoa kurruskaria, sainzuriak plantxan, albaka eta tomate kabiarra. Beraz, lauzu, labia bebai prest, eta hasiko gara martxan. Lehen esan duzu, ezuk sainzurixak itxain zitxula, esen zitxula, 15 minutu, baina zu ez lapiko askarrean. 15 minutu bitartean lapiko normalean, nik askarrean 12 minutu, oso biguna. Ni pixkat... Ez que nahi biguntxua gustatzen gat, nik 20-25 minutu itxai ditute zu normalian, bai, gustatzen gat. Eta honek erosi ditu ja, zurituta etorten zienak ez ditute bestiak aurkitzu, baina inbidienak da, moztu. Ze bueno, honek, hau apurtxo bat testuria da, ez da hain biguna, ez? Zurtoina oso zuntzasko izaten du eta gogorra duten. Beraz, hau, holan, eta bigun dauenean, holan mozten da. Bai, 4 zentimetro inguru gutxi gorera kalkulatzen da, moztea, eta zuritzeko badakizu, bueno, horretako... Hemen txaukat. Gailu bat, ez baina dago, bat espreski dagoena horretako, hau da zainzurien. Hau, zainzuriak zuritzeko gailua da, eta honekin, bueno, moztea badaukazue, eta bestela betiko, patatak zuritzeko gailuarekin ere zuritu aldituzue. Hori da. Zenbat, neurri bat ez da, jun zuritzen, geruza batzuk, ikusten duzunean, hau da, horeetan, berak, zenbat irin dauka, eskatzen dizuna, honekin gutxi gora bera hori da, hobeto da, argi dago, pixkat gehiago kentzea, duda baldin badukagu, eta gero bestela, egosita gero, bai geratzen da beti olako, espaduzu ondo kendu, olako zuntz fin batzuk, nabaritzen dira olan azal pusketa gero, hor daudela. Eta gero, bueno, sainzurixak badauka saporia apurtxo bat, berezisa, mingotza, eta orduan itxen jako egosi be, azukre apurtxo batekin. Bai, pixka beti gota behar zaio. Kasu honetan, bai, beti esaten weben kontra goten gara gehigarriak, horiek da nahi. Azukrea gehitzen zaiela eta ez da egizet. Bai, baina kasu honetan... Egia da zainzuriei, azukre pixka bat bota behar zaie. Hori da, kasu honetan, niri gustatzen gat koiarakada bat gatz, eta holan koiarakada erdi edo azukriana, nik botatzeotzat. Beraz, hau joango da lehengo egositxa, eta gero, bueno, bataratza itxugunean, agosten danean, niri gustatzen gat beti bai, plantxatik pasata apurtxo bat. Bueno, hor joango gara temperaturakin da jolasten. Igual oso bigun geratzen badie, holan egositxa bai, perfecto, hau krema baterako bai oso ona geratzen diolan tipula erregosi batekin. Aurrekoan, aurreko urteko txorienen, egin hauen errezeta bat, izan zala holan tipulatxo bat. Hemen egin hauen, ez? Edo ez, igual etxian egin hauen. Eneko goratzen. Krema bat zainzurixekin, holan izaten zala tipula erregosixekin, hori, birrindu, geixo binauen zurtoinak da holan, zati zorrotzak, eta gero, plantxan bestiak, eta bakarri dauka zainzurixak eta tipula, eta da, eta gurina purtxo bat, bebai? Eta betxu oso ona, orduan esan dakoa, azukria. Hemen txegatza, uraia, berua bota dutzat, denborak eta askartzeko, beraz izango da, lapiko askarra itxi, eta tutua igotzen danetik, bueno, 10 minutu kontauko. Oso, ondo. 12 biharrean. Hemen, gero komenea, ni behintzat beti egiten dudana da, 12 minutu, eta gero bere uretan utzi ostutzen.
hori garrantzitsua da, eta gero ur hori erabili aldo zuek badakizu zainzuriak eroste dituzunean, normalean beti, latan ero konserban etortzen dira bere urarekin, ez? Hemen jarriko zute, aldamanian, bale? Bere urarekin etortzen dira, ez? Kasu honetan berdina, ur horretan utzi eta gero olako oskailuan gordetzeko garaian taper batean ero bere urarekin hobeto da ustea. Gero hori bai atera, lehentxeago, ura desiente botatzen dute, utzi baster batean eta listo. Eta gero zaten daue, honen ura gordein bidalaz, ona omen da, ez? Nik horretik gorde iten dut ura. Ez baina, ez gurote esan zainzurira jan ostian, gero jendeak itxen dagoena da, holan, horrek edan eta... Bai, garbitzeko eta, bai, diuretikoa dira. Orduan, alde hortatik, argi dagoena nik gordetzekotan, etxean indakoen ura da. Besteak konserbakoa eta egia da, gu jatetxetan, erabili izaten da, saltza berdi egiteko, arraian eta olako gauzak eta egiteko, zainzuri latetako ura erabiltzen dela. Aukera, ez dago ez dizu kalterik ingo, Baina, bakizu beti horiek konserbatzaileak gero zerbait izaten dutela, orduan, etxean egiten baduzue, ondo. Gero beste gauza bat, Patrekin dituena dana tamaina berdinekoak izan dira, hor batzuk izaten dira, batzuk lodiagoak, finagoak, asko egiten badituzue, hor nik behintzat egiten duena da, sokakin lotu txortetan, eta tamaina berdinekoak batu egiten ditut, eta gero besteak, holan finagoak lehenago ataratzen ditut, eta besteak, hori lapiko askarrekin ezingo genukein, eta besteak denbora gehiago. Eta aldala, esaten da, komenigarria dela baita, lapiko altu batean, eta gora begira, eta puntak esaten dana, samurrena ero goikaldean utzita, ia urak ez duela ikutzen, nik kanpoan usten duena, ze hori bere beroarekin lurrunekin egiten da, ze gutxio behar du egosteko, bestea beko zati aritzuak baino, ez? Orduan, hori ja ondo egitera, eta teknologiak, ero ostaleritzan guri erakutsi zuten, esaten duen, teoriak esaten duena ikasu egin. Bai, eta honek nik ja sartu ditut da ezin dotzuet erakutzi, baina batzuk aukitzen daue punta gehiago morea. Eta hori gertatzen da, hori da, eguzkixak emondotzalako koloria. Bere, nik ez dakit mania kontua dan, baina hautatzeko ditutanian hemen fruta dendan eta bete aukeratze ditut txuri-txurixa dienak, bakit bestia be, goxua dauzela, baina ez dakit. Mania kontua da. Trinko egon bardura, ikusi bardia gogorra daudela. Ikusten da, itxura behar brillanti izan barute, ja pixka simurtzen hasten direnean, oiek, ja, egun batzuk barazki dendan, ero fruta dendan, badara maskite, gero punta be pixka zabaltzen hasten dira, gainek aldea. Orduan, bau bada horburuak eta bezala, ez? Horburuak eta itxi-itxiak eta aurkitu behar ditugu, eta, zainzuriekin berdina, eta Patrik esan duena, banietzako ere, bada, sasoiko produktu zoragarrinetako bat, eta hau, holan bera bakarrik egozi da oliba txorrota batekin, legunean egin dimoen txerrile pape horiek, fina, gari, atera egozi berri, atera gainean, da holan pixkat, bere beruarekin bakarrik, zoragarri geratzen dira, eta ez dute askori behar. Gero jenteak egiten da, lehen sasoi batean, bizaltzetara, eta hori izaten zen maionesa pixka bat, eta gero lako ospino olio bat, piper tipuletarekin, piper berdearekin, erregozi, eta hori klasiko handi bat. Etxean, betidanik tipikoa izan da, olako vinagreta batekin piperrena, piper berdia, piper gorrixa, arrautze gozixa, eta botatzen holan tipikoak izan die. Hementxe, ez dakit esan duten plateran izena edo, baina behitxu izan bidie, olako, protagonista joango dien, hementxe, zauzen, eta ontxe hemen dauzen, zainzuri freskuak, eta gero joango da albaka krema batekin, tomate kabiar batekin, naiz eta ez izan kabiar bat, tomate bolatxuak izango die, eta gero olako kinoa kurruskari batekin bai. Orduan, kinoa kurruskari eitzeko, hementxe jarri ditut berakatxo batzuk, hementxe kinoa, eta arroza izango bazan bezala, txigortu ingo apurtxo bat, lehengo, gero egosi, eta gero egosi ostian, hementxe daukat tipula lehorra, horrekin nahasi eta labera eramango. Bai? Betxu. Kurruzka geriko duzuna da, labean pixka txigortu, ez? Hori da. Hemen tutua hasi daia... Dantzan? Dantzan edo. Eta orduan, hau dela hemen, 10 minutu jarriko zau. Bale? Bale. Gero atara azkar, Atarako, lasai. Horregatxe jarri osura aldamenean, beratzi da? Bezez, niri hemen... Txigortuko no bezala niri, txigor. Bai, jarriko, ja suertainan, jeitxiko. Orduan ointxasiko gara, gure kinoa egozten. Oso, ondo. Hor, bikoitza botako diozu, ero... Irukoitza botako zateizu, eta hemen estan ez geratzen ja urdana agortu dut hor zainzurixekin, hemen dikartukot. Hor, oin Patrik esan duena, egin modu olako
kabiar faltsu bat, ero... Saiatuko da, Patri saiatuko da kabiar faltsu bat egiten. A ber, ateratzen da moduan, ateratzen dela Patri esango du, hau da nahi genuena lortu. Karo. Naiz eta, bueno, egia da, bello, ni, hori nala, esferifikazioak txorienen izan ditugu, eta, bueno, kuadriako bati esan nienen, esferifikazioak imartxugu ez da izer, da, bera bialdu, behitu banik, egin dituen esferifikazioak, eta bialdu zidan errezeta bat honen antzeko, ez? Hau, bera deitzu zion, bai, bolatxua dia. Kabiar, bueno, faltzua egin dut. Esferifikazioan da, bueno, hori ez da, egia da, bolatxoak egiten direla, baina ez dauka zer ikusirik esferifikazio batek izan. Azkenean, esferifikazioak hemen txorienen egin dugunean, bakizu edala azkenean, zerbait likidoa, non kanpotik erusa bat egiten da, holan, gelatinosoa, holan gogorragoa, eta barrukoa likidoa da. Hemen kasu honetan egiten dana da, izaten da, gelatinosoa moduan ontzeko zerbait egiten da, eta bolatxoa bai lortuko ditugu, eta hori. Arrautzak egosten. Arrautzak egosten, bai, gero albaka krema bat egin bidugu eta arrautzak egozixekin joango da, orduan, hortan hasiko gara, eta bai, ez diolan, bueno, bolatxoak zuk egin zinun moduan alginatoakin eta geratzen. Iderranak egin dituen horre txikia, mingainarekin, eta horrek lehertu iten zen hauan, honek lehertu ez die egin. Eta oso ikusten dituzuela da polita dela eta zaporia izango dute gune diogunan eman, ez? Baina... Esferifikazioa ez izaila deitu, bai, agarra egin dundako bolatxoak. Orduan, hau, lehenengo aldiz itzen dutenez, behitxu, ekarri dut, ja, tana prest, pixua gainera, zehat zaiten dauena. Bai. Beraz, bueno, hemen txegoiaz, piztera, lehenengo gramuak gaukeratu bitxogu, hemen txe. Ze? Parrezka dira lantaldea, bai, a ber, kontua da, taldeko whatsappean Patri bialdu zela. Txigor, bialdu iazu, zure pixu hori gramuak oseaz mehatzen neurtzen dituela, eta holako, lelokeria botazia atzetik, eta Patri, zer ari zara, zer? Hori da, karo, nik... Zigorrek hau itxen dago etxian, da. Bai, egia da, a ber. Honek zehatzagoa dira, bestiak azkenean, honek... Bitxu, pasanaz, ja, basabiz berbaitxe. Hau, 5 gramo, die? Hor... 0,6 gramo. 0,6. Ez. 6 gramo edo 0,6 gramo. Zigor, makina zuri da, zuk jakin gozu. 0,6. Hor 0,6. Hor 0,6. Nik 2 gramo nahi ditut, beraz? Zerat, bat 75. Bat 75. Bat 87. Hori da. Pero es que hemen, bi amabi pasanaz. Bueno, Patri, bi pixka horrekin exageratu ez du. Bitu, Hector, Ez ikutu? Bi, zehatz, 2 gramo agar dauzkau. Bueno, emez. Bai, eta agarra dagoen presioan, hoxe, horrek kostatuko da. 3 euro erolakon bat. Bueno, hemen txe. Gero, 2 gramo. Ondo lehortuta zeon, iskinetan itxatzita geratzen mazaizu, agian errezeta ez da ondo atarako, Patri? Akabo. Auskalo. Bueno, kontua da, agarra erabiliko dula, eta agarra jente atitzen dio, nola, ez? Barazki jaleen, gelatina, Bai? Egia da, emaitzan txeko dala, baina ez da berdina. Hau da, hor zein marrozu, Patri, agarra. Nik hemen, agarra, inbiot disolbatu tomate sukuan. Beraz, daukat tomate sukua, eta berotu ingo apurtxo bat, ez dugu nahi irekin aldi bat emotia, baina nahi duguna da, agarra ondo disolbatzea tomatiakin. Orduan, bueno, irekin aldi bat txikitxo bat emon, disolbatu, nahasi, eta eitxoin egin gau. Zene dugu bai hori, hotza egotia. Eta orduan, horrekin egongo da, bolatxoekin gau, tomate sukuan. Ordan izango da, kabiar gorria egingo dugu. Kabiar gorria, hori da. Bai, oso preziatu da mundu maia. Bueno, kontua da, agarra, ez da emaitza lehenko eta behin testura aldetik ez da berdina, gelatinak, bakizuen, normalen gelatinak direla hauek, erabiltzen izan ditugunak hemen xafla horiek, arrai bustana deitzen zaiena, gero, ez daukatela sekusirik, horrek atatzen dira, txerria eta behien, honek, kondo eta holako ataletatik, belaunetatik eta horiek testura gelatinosagoa daukate, hauek pixkat gogorragoa da, eta haiek bai behar direla beti urrotzetan aurrena disolbatu, eta gero bestea berua, beste likidoa berua baldin badago, nahikoa da, baina agarrak irekin inbar du, agarra pixkat irakin inbar du, ondo disolbatzeko, irakitea komeni da beti, eta hoxe, neurriak esan, hemen aipatu izan du inoiz, olako pixu bat izatea, neko garrantzitsua da, hemen txorienen, duela urte batzuk egin genituen olako
nahi genituen gominola batzuk. Bai. Fruta gominolak, eta orduan zean, fruta suku bat, kasu honetan bezala, fruta suku bat daukagula, tomatea dela, kasu honetan, eta agarra gehitu genion. Claro, neurriakin pasatzen magara, bueno, barrekin, frontenizean... Goma pilota bat emoten zara. Baina hauek, asko saltatzen dutena, gome txikia daukatenak hartu eta piu. Bueno, holako antzeko zerbait, egia esan, hauan jateko araian, zapore aldetik, frutan zapore da, agarrak berak ez dauka zaporeik, baina... Testura, esan nin nahi nuen testura, aukeran hobe da hor motz geratzea gehiegi botatzea, baina orduan, bueno, nik ez dut, holako pixuak ondo goten dira, gozokintza, ero pixkat hau gustatzen bazaigu sukaldaritza molekularrakin ero jolastea, horrelako pixu bat nik uste dut nahi eskoa dela, ez dute asko pisatzen, eta gainera 500 gramo arte pisatzen dute, orduen beste edozein errezeta ero... Nik banaukan bat, eta salduin nauen, eta erosin nauen ze apunta nintzen Getxoko udaletxeak antolatu zaben olako kurtsillo bat urte osokua, 2019-tik 2020ra, joen sarduan 6 hilabete initxunan, kosmetika naturalan inguruan. Orduan, guk itxen genitxun, ez dakit, aurpegiko kremak, maskarillak... Talako pixu bat eskatzen zuten? Bai, eta etxia garbitzeko lan produktuak eta itxen gaben, olako gauzakin, ze asketan, bihar zinun bakarrik, hori... gramo bat, tantaka batzuk, ez dakit, olio esentzial honena, hori oso gutxi behar izaten. Bai, edo 1,4 horrekon formulazioak eta hor kimika bat zauen taldian irakasle bezala, eta, karo, formulazioak oso zehatzak ziren. Orduan, hortan, eta gero, esanen behitxu, sukaldaritzan nik, karo, enitxu nolako gauzak erabiltzen orduan, salduin nauen horrek, bigarren eskuko bakitzu aplikazio horretatik, salduin nauen da behitxu. Olako batean, berriro erosi barko duzu olako bat. Bueno, nik egia da... Edo zuri eskatu. Baina ez, ero pixu bakar moduan etxean balio digula, nahi dut esan, segun zen neurrietan ibiltzen gana etxean, bueno, etxean familia ugaria basarete eta kalkuluak egiten dituzunean, baina asko izaten da, baina olakoa badaude kilo bat hartzen dutenak, eta kilo batekin normalean, ia edozein osagai egiteko aukera daukazu, edozein errezeta parkatu. Orduan, nik gomendatzen dut aukeren olako bat zehatz hauetakoak, eta, bueno, edozein dendetan da saltzen dituzte olako. Ingotzu kasu, eta ontxe behitxu, honei 3 minutu geratzen jako, honei beste bi, da momentuz ez daukot ez holan eitxeko, beraz, 3 minutu itxoen gau, eta etorriko garaia urrengo pausuak interesgarrixabak dielako zuentzako. Bueno, 4-5 minututxu, bihar genitxun, dan aukitzeko prest, arrautzak egositxa, hemen txaukau tomate sukua agar-agarrakin, gero daukau kinoa egositxa, eta hemen txebe bai gure zainzurixak prest. Hau itxoengo dugu, apurtxo bat... Bixiri da horrendik. Hori, bixiri da, berez, utziko bosten, da hor egongo da bere denboria. Gero, ingo kinoan gauzia, orduan egositxa dauenean, hemen txe jarriko apurtxo bat, hemen espeziak zuen gustura. Haukitzen badu zuen, niri gustatzen gat, hau tipula lehorrakin, beraz gatzakin bebai ondo joaten da, baina, espeziak nahi ditzu zuenak. Eta gero hau, intentzinua da, guk hau ingo askar aldera. Baina hau, usten badu zuen, 40 minutu, gertza kurruskaria, eta holan, urre koloriakin, eta, gero, plateren gainen holan jarteko, egisa da, ondo geratzen dela. Baina guk ingo askar aldera, berez ez da kurruskaria gerituko be, baina beste ikutu lan tostautxo bat aukiko dago. Hor, denbora egia da, temperaturi gotzen badio pixkat gehiago, horrekin askartu ingo genukela, eta aldala, bakizuek gaur egungo labeak aukera izaten da, aizearekin, aize gabe, beti aizearekin jolasten badu, aizeak gehiago lehortuko du, eta askarra egingo zaigu, goitik eta betik berotzen baino, ez? Hor, agarrakin bukatzeko da, esatea, Japonian asmatu zela, aurkitu zela, kasualitatez, 1648 urtean. Probauko hauzelan geratzen den? Probatu. Baina, bildur gabe, eirestontzia bauko zuko geratatzeko? Hau pitzadera? Hemen xe. Osondo. Kontua da, asmatu, aurkitu zutela, sukaldari batek, arrelga batzuk kozinatu zituen, salda hori ostu inzitzaion, gauian ozai handia, eta ikusi zuen, urrengo gunean, gelatina bihurtu zala.
eta hortik tiraka ero, juntzien gaur egun arte hemen ezautzen dugun arte, eta ja, hainbat eta hainbat errezetetan erabiltzen. Bai, a ber, nola, nik hau, ez dut egia esan, ikusi dut nola egiten da, baina ez dut inoiz. Baitu? Eta ez, tantak, bueno, tantaka, haundixa, igual hau, igual xiringa batekin hobetatarako ziren. Poliki, Poliki, eske oso beteta da, orduan. Poliki, ez dakit. Pak. Bai, hau, lehenengoa, kabiarra barik zan oliba gorri bat, zeinek ez ditu jan oliba gorriak. Oliba egon bida hotza. Bai, hori garantzitsua da. Itu, uretan sartuko? Uretan sartzen dako garbitzeko. Hori da, garbitzeko, eta hementxe, betxuz, lako puntutxu gorreixa, ia. Zelan dagoen, hau. Gogortuta. Bai, esan dako, hau azkenean geratzen dira olako bolatxo gelatinoso batzuk, eta zaporea, tomatearen zaporea izango dute, beste ezerrik ez. Koiaraka dagoan sartzen baduzue, gelatina da, neko jolasgarria da asuntua, Tomatia, hor, ematen diozun zaporea, nahi duzun, egin alduzue, hau, nola da, Bloody Mary ero nola da, tomatearekin itena, egin alduzue, Bloody Mary bolatxoak nahi izan ezkero, egiten duzue Bloody Mary bat, azkenean, vodka ero eramango duzuen, piper beltzakin eta ontzen duzu tomate saltza hori, berotzen duzue, agarra bota, eta ero bolatxoen sistema berdina, eta ero, koierak bat aguan sartzean izango zen, hori, Bloody Mary bat aguan sartzean. Pazientzia biosu hau da nahiteko, Patri, zerbait gehiago, astelen santu batean, holan, zer daukazu, zerbait gehiago, astelen zer daukazu. Baina, betxu, egisa da, veganoa dana, zain zuen. Bai. Bueno, ez veganoa, ez arrautzara bilibide dugu, albaka krema iteko, baina, pesto bat egiten bozue, holan legamisakin edo, perfecto. Bueno, hartukot bitxaerakin da, ondo gara egiten. Hemen, baina, hau baina txikisa badi, honek. Bai, sarrapatuko ituzu, ez? Zuluetatik batzu basatzen dira. A ber, hau, eta esan dako egin alduzue, nahi duzuen likidorekin, hartu, eta likido, txipiroi saltza bat egiten bazu, azkenean kabiarran itxura gehiago izateko, egiten da hau, egiten da, txipiroi saltza bat hartu, txipiroi saltza horri gero hartu, botatzen diozue agarra, eta orduan bolatxo beltzakatako litzaizkiuke, baina txipiroi zaborearekin. Hor, kabiarren zaborea, sentitzen du, zaila izango zen, nik ez da hor, nola inalko zen, itxaski zaporea holan gehiago, zerbait, soja saltzarekin... Soja saltzarekin, bai, hola nalga batzukin edo... Itxasoko gura, nik kabiarra gutxitan jandut, baina kabiarra ahora sartzen duzunean, eta sartzen dute, hori itxasoa jatea moduan da. Itxasoko gura, saltzen dute, itxasoko gura hau esterilizatua, itxasoko gura hartzen bauzu. Itxasoko gura saldu itxena, Bai, botilletan, litro terdiko botilletan. Hori bai negozizua. Bai, itxasoko gura saltzen dute. Eta, sudurzulak eta garbitzeko erabiltzen den esprai hori, hori itxasoko gura da. Bai. Hori hartzen duzu, hori tintarekin, txipiroi tintarekin pixka kozinatu eskero, sentsazioa, azkenean zaporea, itxasoko zapore, uran zapore izango zen, zerbait gazia, kabiarra dan moduan, eta hori bolatxo eran. Ez dakit, probatu alduzue. Eta gero idatzi guri, txorien abildua ite.es. Eta guk probatzen baduzu etxean, ikusi zelako bitxia dan, edo behintzat norbait txaukitzen bozu etxean hola nafaltzeko, egisa da. Gauzat oso originala dana, eta, erresa iteko, azkenean agarra, 2 gramo, tomate zukua edo zein zuku, eta bitxu. Holako proiektu politia dira, probatu. Gaur astelen veganoa dugun ontan, proiektu polit baten inguruan natorkizu hitzeiten, elorrizon ja dagoeneko urteatzu da amazkitela, nire bikotea ari da hilen hor. Hor Gasteizen duela hilate batzuk, indute ikarketa bat Gasteizen, non hartu dituzte bertako 22 ikastetxe, eta hasi dira ematen, baratza, hortua jarri diete, ikasgai bezala? Eta ikasgai, umei, ez da ikasgai bat, ez da hartu eta azterketa bat egongo ero, baina pixkat baratzera tara. Hori sustatzeko, Bai, erakutzik itxigora era, nola dan ziklo hori, ez pentsatzea, karo, ume gaur egon, askok barazkia bakarrik guzti dituzte poltsatxotan, supermerkatuetan. Asko jota frutaren dara juten dira, baina jendeak, ez da, nire txikia badakite, gu astero juten gara amagana, eta gure amanean hortua dau, baratza juten da, ikusi egiten dute nola jaso garbitu inbardan, gero nik agrieta ditzen diot, motokulturea.
motokultura pasatu behar dan, ondu imar dan, ereiken ikusi gaitu, porruak ereiken, patatak ereiken ikusi gaitu, eta ordan zerbait badaki, baina ume askok hori ez dakite, ez? Claro. Eta hori, nire bikotea hor, Elorrioko eskolan dago, 5 urteko umeekin, eta han, astero, hortura ataratzen die, zerbait landatzen dute, eta han, katiuskakin juten dira, euskate bakoitzak, ume bakoitzak, eskolaren amamarritu bere katiuskak. Prozesu guztixa. Hori da, eta hasieratik, zerbait landatu, gero nola hasten dan ikusten dute nola landatzen dan, piperrak eta ikusten dute ja landarea, hasia sartu beharrean, bai aukera dagoela landarea erosi, gehienak egiten duguna, ez? Tomatea, landarea erosi, eta landarea sartu, eta prozesu guztiak ikusten dute, eta landarea nolakoa diren ezagutzen dituzte. Eta igual gero, geixo apresiauko da, nik uste bai. Ez? Ama jartotzen dian igual platerian edo? Eta berai, hori beti izaten dugu, ez? Patri, ume batek etxian kozinatzen duenean zerbait, naiz eta ez gustatu, berak egin badu beti izango du, ez? Ostra, nik egin dut eta probatu egin beharko dut, ez? Honekin berdina, ez? Eta etxian intezakezuela, ez duela behar, ez dakit nolako terrenoa. Txorienen, sasoi batean ekartzen genituen aukerak eta loliekin eta hemen ematen genituen etxean. Gure etxian, gure lorategi, gure hortu, baratze txiki aukiteko. Perresila landatu dezakegu, jentea badago, tomatea landatzen dituela, piperra landatzen dituela bere etxeko balkoian, ez? Eta hori, hori da, jolas polita izan daiteke, umeekin egiteko, eta kontua da, Gasteizen egin dutela froga, Gasteizeko eskolen 182 ikastetxeen 182 hau sartu du. Hortu dauka? 182? Sartu dute, horako aukera hau, baratzea eta hori, kontua da... Leku hau gibiozu, eh? Leku, normalean, Elorrion eskolatik kanpora ateratzen dira. Eskolan kanpoan terrenoa daukate, eta badaukate, negutegiatan daukate, eta izaten dira, baina kontua da, irakasleak ez daudela prest. Zera ezetz? Irakasleak ez dute ikasi hori. Patri, zu irakaslea... Ez daude prest, baina prest dauz gero hori ikasteko da itxego mieke. Baina ikastaroak hartu behar dituzte horrena, nahi dut esan, gaur egon, magisteritza ikastera doanak, ikasten du, nola matematika, nola umeken da hori, baina ez du ikasten noiz landatu behar dan, zelan landatu jende pila batetzako hori da txinatarra. Zaten moduan ez dute ezer ulertzen horretaz, ez? Hori jakin ingliko zan, ez dakit bizitzan. Horregatik, baina txikitatik erakutsi alda. Eta gutxi gora era, gutxieneko, ez dizut esaten, oindano paratza jarri berdu, baina gutxieneko jakin, ez dakit, jakin bidatu, zerbait jakitea horren inguruan, ez? Ez da inoiz txartu etorten. Ke da? Betxu, tomate kabiarra, prest daukau, kinoa bebai labian, hemen txe zain zurixak, ondikan bizirik. Hau egin laude, ja. Bai, kontuz da espada, Patri? Bai, kontuz, jarri zaitxu. Kontuz da espada, Eta hemen txingo, saltza bat jarriko, lehengo, arrautza egozixa, limoia bebai, olako, limoizoku, txorrota da bat. Zeizan, maionez antzeko bat? Maioneza, baina, arrautza egozixakin. Bai. 2, 3, 4, 5, 6, nik holan, biztan egiten dut, gatza, eta gero albaka sartuko zau, orduan izango dolako saltza bat, berdia eta potentia. Hau ez da mosten, arrautza gordina. Parkatu andereño, gezurra, mosten da, ni froga indut, eta mosten da, Olio gehi botatzen, egia da, bai dala, esan dezagun, salmonela izateko zailago da. Hemen kozinatu indugu, orduan alde hortatik, oskailuan, egun batzuk gehiago izan alko genuke maionesa hau, gero, behin hotza dagoela, ondartzara jun behar badugu, Patrik ez du eramaten olako ensaladik eta, baina, olako ensalaia errusiar bate, ondartzara eman nahi badugu, aukera nobeto arrautza egoziak egiten badugu, bestearekin baino. Ez da testura berdina, baina, ez da berdina da. Maionesa. Desberdina itxiarren, ez? Ze maionesa pila bat inditzugu, eta apurtxo bat gauza desberdina itxiarren, arrautze gozixakin, albaka. Zainzuriak inda dauden jakiteko, betikoa edozein barazkirekin, labana sartu. Hori pastelekin etzan ba. Pastelekin etzan hori. Hori da, garbia ateratzen dan. Claro, pastelekin, zikina badao, barrukoa gordine da, bestela honekin, sartzen bauzu eta sartzen ezin baduzu sartu, gorra da hola. Hori, azkenean, zentzu pixkar, biguna dago, beti sartzeko garaian, sartu atzekaldian, ze burua beti normalean, beti xamurra egoten da, biguna egoten da, orduan, egin dauden jakiteko, tak,
eta hauek ondo. Zelan dauz? Ondo. Usaia bakusera dagoen ikusgarri hemen? Zain zuriana. Albakana. Albaka, bueno, alantaldea ere esaten du hemen, ja horraino iritsi dela albakaren usaia, eta, bueno, albakak badauka hori. Albakak dan hartzen dau, egisa da. Eta, bueno, hemen txe haukau, ja gure laugarren Bai. prestakuntza. Prest. Bai. Ja. Oso goxua. Eta hasiko gara, dara muntatzen. Hor daukazu bitxadera igual, zeintzuriak ateratzeko. Ez dakik gustatzen gaten hau, Ez bitxadera ateratzeko, ez muntatzeko, ez. Oraindik ez dira zuzan platertxo, plater, sako, txaten nahi naiz. Oso ondo zigor, ondo ikusi zaitxut. Bueno, atarako ditugu batzuk, beste batzuk utziko ditugu, aditu batei entzun dotzat, baina lapiko eskarrean bada ez duzeta. Hori da lapiko normalean, bakarri, lapaskarrean jau beda danak ateratzea. Aditua zigor iturritaz. Ez, nik napar batek esan zidan, nik badakizu olako kontua, nik dakien nahi galdetzen diot, eta onta zerbait dakitena naparrak dira, zainzurik unteoetan beraiek artistak, eta lata batzu, produktu batzuk esatu, bai, marka hau naparra da, baina hori irakurri behar da nundi jatorrian nundi datorren, ze batzuk enbasatu itxe dituzte Nafarroan, baina gero zainzurixek ekartze dituzte Peru eta Txinatik. Beraz, hemengoa, beti, onena. Eta honek badiela, hemengoa, kilometro zerokoak. Kinoa, izema falta jako. Jako? Falta jako ondekan minututxo pare bat. Etorriko gara, platera muntatzen. Erket. Zainzuri batzuk jarriko ditugu protagonista adien platerontan, hori lehen esan dagoa plantxatik bai aldugu pasau, baina, holan be, iruko hain gau. Holan da oliba olio pixka batekin? Itzel. Neikua. Orduan ingo, holaxe, jarriko ditugu, holako bolatxo batzuk, gainetik. Tomatea eta albaka gaina ondo juten dira. Beti. Eta bitxosako minimalista holan, edo zein modutara, Kinoa apurtxo bat holan. Gainetik hau, kurruskari egoten bada, bitxo eskozbe hobeto. Testurakin da, jolasteko eta hola. Hori da. Eta gero hau ingau, holako oliba horiokin, beti ondo datorrela. Zainzuria bezala, naparra. Beti. Ondo. Beti euskal produktuak erabiltze ditugu hemen. Edo saiatzen gara. Beraz, hemen txe, gure zainzuriak, albaka krema eta tomate bolatxoekin. Kabiarra. Tomate kabiarra, Patri. Tomate kabiarra ez dakit igual asko ditzia dan. Ez. Tontatxo bat hartukot. Hau, atzekaldea oso hobea dala esaten dute, Patri. Ez nik zuntz falta ikusten dut zuri da hartu. Ni zuntz faltan enaz ibiltzen ba, Pixka danetik hartuko dugu. Danetik apurtxo bat. Produktua ona, Nik zainzuriak. Janaldik jut, dozenaka. Hori bai, gero, egia da. Pixak, usaia, honena izaten dola, zainzuria. Hori egia. Niri, bai, apur bat orekatzeko, ondo egongo zan lan postre moduan, nik nahi zehose fresko lan, kanelasko polborri batzuk adidez. Sasoiko, zainzuria bezala. Bai, txon, osagariak hemen dauzkat. Ingo ez dazu? Bai, mesedez, Patri, zuk eskatu, eta gainera veganoak egingo izkizut, hemen dauzkat osagariak, eta horrela prestatuko ditugu. Bi irinak naztu, eta labeko erretilu batean, labera sartu, eta 150 gradutara, 30 minutuz txigortu. Azukrea urarekin naztu, eta ondo disolbatu. Jarraian, gainerako osagai guztiak gainean bota, ore batein, eta ore hori hartuko dugu, eta ingo ditugu bolatxo batzuk molde batean sartu, eta bolatxo horiek 12 minutu labean sartu 200 gradutara, eta inde egongo ziren gure polbori jauek. Nik kanelaskoak egin barritu, Patri, baina kakao hautza, kafearekin, polboroian nahi ituzunak egitea daukazu, ez dago inongo... Txokolate dunak. Kakao hautzarekin. Hemen, daukat, arroz irina, eta almendra birrindua. Gaina, egin behar ditut, esan dako, gaur veganoak dira uneko egun, ze
Veganok eta gluten barik. Eta gluten. Bai, dana, nahi dut esan, hainbat alergia eta ekidingo ditu. Hau da, gure orduan Julen, ointxe dietan hasi bidan ontan. Gaixua. Beretako aproposa. Danak endu diote, bizitzeko goguak ere gaixuari. Dana ez, behitxu arroz irina, almendrak eta hone polborea janleike hori bai postasuna. Haue bai, zigor. A ber, eta gu... Imaginazioa putxo bat aukidea, baina gauza asko janleike be. Egida, Patri, zuetan hil berari laguntzeko daudela, eta palmerak ero norbaitek ekarrezkero, gu jango ditugu, berak sufritu ez dezan, Orduan, lasai Julen, gu, zuele lantalde zoragarria, hemen gaude, zuri beti laguntzeko. Hau, irikiko dugu beti garrantzitsua da, eta esan dakoa, jarriko dut, 150 gradu haize gabe, eta haizearekin jartzen badugu, 150 gradu. Hor bakizu, temperaturak, normalean haizearekin, 20 gutxiago izaten dira. Haizeakin jartzen baduzu, hau, egan atarako da. Ez da atratzen, ez pentsa. Broma da, zego. Broma zan. Pentsatzen da, parkatu. Esan dakoa, ordu erdi labera, hemen sartuko dugu, hau, barrura, eta emaitza, txigortuta. Hemen daukagu. Berdina, txigortuta, ordu erdiz, komeni da 10 minuturo, mugitu pixka bat, eta listo. Eta oin izango da hori. Panela azukrea eta ura hemen pixkat naztuko ditut, panela azukrea ondo disolbatu. Panela azukrea, azukre txurixa holan ez dakit, pentsatzen gatzulako zapore honagoa daukarako, edo ze... Zapore ezberdina ematen di. Bai, ez? Nik uste du baietz. Ez da bakarrik gozatu osasuntxuagoa, zebetin panela eta azkenean azukrea da, eta hau neurrien hartu behar da, baina nik zaporea pila ustatze. Eta usaina ja ezberdina dauka. Bai, niri bebai, pila bat gustatzen jat, hau panela azukria azkenean lortzen da, azukrian kaina bera itxen denean prentxatu, eta suku honen likidoa solidifikatzen danean, hor ataratzen dio olako, bloke lodi batzuk, eta horrei panela azukria deitzen jako, hori oso tipikoa da, Kolombia aldian eta Indian bebai, oso tradizionala, eta, azukre txurixak azkenean dauka sakarosa, pila bat, eta glukosa, eta honek, aparte dauka, 105 fruktosa bebai. Eta egitza da, zaporia, apurtxo bat, desberdina badala. Nire gozogarri holan gustokuena, da koko azukrea. Hau esan berrizun. Errezeta hontan, koko azukrearekin hobeto guten da. Baina egia da, atzo jo nintzen, eta panela aurkitu nuen, koko enuen aurkitu, eta niko erreza izaten da, gaur egun supermerkatuetan ere aurkitzen da. Orduan, koko azukrearekin osasuntxuago eta goxoago geratzen da. Hemen, nazi dut panela urarekin, eta botako izio gainerako osagaiak direla, 2 irinak, gero, koko olioa, kasu hontan, eta, esan duguna, kanela askoak izango direnez gure polboroiebek, kanela bestela, kakao hautza, errezeta berdina aldatu. Zer nahi itxen dozta zuelan eguraldi honekin polboroi batzuk? Patri, nietzako polboroiak urte guztian egon barko... urte guztian zehar badaude. Ez daukat esazoit, nik... Badaude non? Polboroiak? Polboroiak? Polboroiak, nik juten naizen 3 dendatan, baina bat fruta denda da. Urte guztian zehar polboroia dauzkat. Baina horrek igual gabonetan ez dituztelako saldu da hor aukiko dituzte, Urte guztian zehar, Patri, polboroia dauzkate. Nire fruta den da mentzat bakarrik gabonetan aukiko dituzte. Ez. Eta, behitu, hor, trainan, ni bizien azelekuen, 2 denda dauzkat, urte guztian dauzkatena. Eta, errezak, eta, bestela, supermerkatuetan ziur, badagoela tal bat, non polboroia da, ze badago jende bat, ni bezala oso polboroi zalea dela, eta nire no esaten, astero jaten ditu dela. Baina, higian behin etxean polboroiak izaten ditu dela, irauten dutena. Baina, kafesnearekin, eguerdiko kafesnearekin, hartu, sakaltu hor, eta bat jatia, da, zoragarria. Eta ero, ondokoari esan, maitxutxau zuitut. Ni bebainaz polboroia zapaltzekuena. Ni bai. Horan eskuakin horre zapaltziana. Eta azukre kontutan gustatzen gara lehen esadutzena koko azukria. Ez da osasuntxuagoa dalako, baizik eta niri zaporiagatik gustatzen gara. Segero, naiz eta batzuk esaten daue, panela hau zigorrak erabiltzen dauena, azukre txurixa baino osasuntxuagoa da, ze dauzka, vitamina batzuk, A, B, C, D, eta E vitamina, ematen dagoen molde txuri pasako dira zumenzez? Molde txuri hori? Hau, osondo. Eta hori, baina azkenian, honen ekarpen nutrizionala izaten da oso urria. Hau da, zuk jaten dozunean,
imaginau, kafiei jartzotzasun azukre kopuruak oierakadatxo bat azukre, horrek ematen dutzu, egunian biosun, kaltzio da mineralen 0,5. Orduan, nutrizionalki be, hori ez dala gauza handixabe. Beraz? Guk Tailandian patria aukera izan genduen, koko azukrean nola egiten zan ikusteko aukera izan genduen, eta oso interesgarria, benetan, gure aurrean dena, prozesu guztia erakutsi ziguten, nola kokoan lorearen nektarra ero estia jaso egiten zuten, gero hori irakin egiten zuten luze, eta gero hori uste zuten ostutzen da geratzen zen, horako bola trinko bat, panelak izan duen gogorra, gero egiten zuten, birrindu egiten zuten, eta hortik koko olioa ateratzen zuten. Beitu. Ero azukrea parkatu. Eta, ostra, bertatik bertara ikusteko aukera izatea, interesgarria, eta hangoak, benetan zaporea kokoan azeukala. Ikusgarrixa. Oso. Zeona. Bueno, hemen, moldearenak egin bada, danak antzekoak ateratzea, bestela, hartu, bolatxoak egin horrela, hablan, artisau erara nahi baituzue, baina komeni da pixka zapaltzia, eta bestela izango zen, horrela, hartu. Horrek eixau artisauak, ez? Bai, eta bere hortan, holan, tak. Baina, bueno, holako, edo zein edaukolako moldua. Bestela, zabaldu pixkat eta elantzi batekin moztu, edo... Naiz eta hemen onduan jarri zeunek ez dira, ez zabalduko, pixkat bai, pixkat hasiko dira, baina askorik ez. Eta errezeta hau moldatu alduzula etxean? Bai, eta gainera veganoan ere koko olioa erabili beharrean, ekilore olioa erabili ezazue. Eta horrekin... Koko olioa... Koko olioa nahi dut zan, ez badu dute norbait, koko olioa ez dauka etxean, eta hau egitean da nahi dut. Hartu, eta koko olioa beharrean, hartu, eta egitea ekilore olioarekin. Eta bestela txerri gantzakin, benetan... Txerri gantzakin ja... Hori ez da nahi veganoa izango. Ez, gaurko egunerako ez, biharko egunean txorienen egin alko genuke, eta listo. Hau esan dakoa, horrela, dena bete ondoren, 12 minutu 200 gradutara. Izaten badu haizearekin, 180 gradu, bai eramaten dituela, horrelako, sesamo zitxo batzu gainean. Horrek itzen dago, politxau babe itzen dago. Eta zaporia. Zu patria honean, holako bat ikoskaiten diozunean, ostras, sesamoa etortzen dago gora. Gero, botakotzazu azukria hautsan, labetik kanpo. Ez. Ez, honek ez daukie. Honek ez. Bai behar duzu. Hori bada, inditu danak ez dukote hori. Hemen dauzkagu, gaur indakoak. Baina, nahi izan ezkero azukre pixkat gainetik botatzea. Aukeria beti badau. Oinez, lasai. Oinez, usten holan prauko itxut. Hemen dauzkazue, gure, gaurko, astelen honetako, bigarren errezeta. Polboroiak, zenak, kanelaskua, baina zaporia, zuek, imaginatzen duzuen, edo zein. Erdi bana ingo bat edo bakoitza bat? Venga, erdi bana. Venga, hartu hau dixaua zuretako. Kokoan saboria baukate. Bauki eta gaina ez da polboroi normal baten bezain astuna. Ez eta hain aretsua ez da. Hau ezin jozu zapaldu bestela. Hori ez. Hautzian geratuko zen. Bai, hau apurtzen zen. Eta, pia guztau joat, gainera, enotzan lan azukri botako hautzian, ez dau bihar, oso gozua dau, gainera kanelan puntua, sorionak. Eskerrik asko, Patricia, zure Patricia oso da. Eskerrik asko, behitxuzlako menu veganoen jo, apartekoa, amarrekoa, zain zuri xalelengo, gero polboroi batzuk, eta bixar asteartea. Bihar asteartea da, egun guztian. Bai, eta ni enazen ez nire errestakin akordatzen, sorpresa. Ni guztu bihar kalimotxoana da, eta hit, ba. Etorri gurekin, eta ikusiko. Bihar arte.